Euskal Herriko dantzari eguna ospatu dute Donibane Garazin. Euskal Herri osoko dantzariak elkartu dira 1978az geroztik antolatzen den egunean. Hitzorduaren bidez dantza taldek egiten duten lana ezagutarazi eta dantzarien arteko harremanak sendotu nahi dituzte. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Donibane Garazitik agurtzen dugu. Hementxe bertan iragain baita Euskal Herriko dantzari eguna. Ekimenean parte hartu duten pertsonen lekukotasunak eskaintzeaz gain, gaurko saioan Eusko Elkarteen eguna ere izango dugu aipagai. Ongi etorri! Euskal Herriko dantzariak Donibane Garazin elkartu dira Euskal Herriko dantza eguna ospatzeko. 1978 urtetik antolatzen den hitzorduak urtez urte toki aldatzen du eta larunbatean Baxe Nafarroako herrian antolatu dute. Euskal Herri osotik etorritako 600 bat dantzari batu dira beren herrietako dantzak eskaintzeko. Antolaketa aldetik egun dorpe bat da, egiten du hainiz jende bapatean Euskal Herritik jiten direnak Donibane Garazira, eta guretzat plazergarri da, olako ikustea olako giro edo dantzari lotutako jende, dantza talde, kultura, olako nahas-mahas hori ikustea hor, ari da orain giroa berotzen hemen eta guretzat plazergarri da. Euskal Herriko 32 taldek beren emanaldiak proposatu dituzte plazan eta presente izan dira ere Uruguai eta Argentinako 2 dantza talde. Ekimenaren helburua besteak beste dantza talden lana plazara eramatea da. Helburua da batez ere Euskal Herriko dantzak erakustea zeintzu dira eta lurralde ezberdinak ze dantzak dauzkagun erakustea da batez ere hori, eta gero dantzariak egun eder bat pasatzea, ondo pasatzea, jaia ez da bakarrik egingo dugun emanaldi orokorra, baizik eta gero jarraitzen du afari batekin, erromeriarekin, eta hori da festa egon bat. Helburua batez ere pixka bat gure euskal dantzari nortasunari lotutako zerbait lantzea, Euskal Herriko dantza talde bezala, eta elgarren arteko herri ikuspuntu bat pixka bat sortzea, eta hori da gure nahia olako egun bat antolatzen. Gainera ekimena baliagarria da Euskal Herri osoko dantzarien harremanak sendotzeko. Gero olako harremanak sortzen aldira, ere egun batetik bestera dantza taldeak elkar ezagutuz, eta guk orain arte ere baditugu harremanak Euskal Herri guziko, Nafarroko eta Gipuzkoako dantza talde batzuekin, baina olako egunak ere dira manera sortzeko beste gauza behi bat. Gaur egun euskal dantzekiko zaletasuna osasuntsu dagoela uste dute. Bai, oso biziri gainera. Herriz herri egiten diren dantza guztiak, hortarako gaudegu ere bai. Gure helburu nagusia da Euskal Herriko dantzak konserbatzea, suspertzea eta difunditzea, zabaltzea. Eta hori da gure asmoa, eta pentsatzen dugu oso momentu honetan osasun honean daudela. Nahiko ginuke gehiago bizirik izan dadin, olako egunetan ere sortzen du olako gogo bat bizirik atxikitzeko. Hori onesgarri da urte guzian lantzeko gero dinamika bat. Dantzak Euskal Herrian simbolizatzen duena zarituta Euskal Dantzen Biltzarreko idazkaria. Lotura bat, ez? Da aintzinako kultura, aintzinako ohiturak eta gaur egungo kultura pixkat horrekin lotzen du. Eta nik uste hori dela dantza tradizionalen xarma hor dago, ez? Lotzen du, garai batean ondo pasatzeko eta ospatzeko eta erabiltzen ziren ohiturak eta tradizioak gaur egun ere betetzen ditugula, eta hori da lotura horrek sortzen du xarma, hori da nik uste importantena dantza tradizionalean. Donibane Garazin antolatutako ekimenean iragarri bezala datorren urtean Donostian iraganen da Euskal Dantzari eguna. Donostiko dantza talde batek eskatu digu 75 urte beteko dituela eta ea posible zan han egitea, eta Donostiko partezarrean ospatuko dugu hurrengo dantzari eguna. Ekimenean erran duten bezala dantzatzen duen herria ez da inoiz hilko. Ehunka pertsona bildu dira asteburuan Kanbon Euskal Pastizaren bestaren 19. edizioa ospatzeko. Ikastaroak, merkatua eta nola ez Euskal Bizkotxa hoberenaren txapelketa antolatu dute gaurko hitzorduan. Orotara 31 pertsonak parte hartu dute, baita 6 gozogile ikasleek ere.
Lehiaketaren epaimaiak eta parte hartzaileek argi dute zer ukan behar duen bizkotxa on batek. Krema ontzaguna, romaikin, eta pasta eso behar gogorra. Niretzat ez du arrotzea hainiz behar. Zenta kursian eta ona ematen dute burrak eta azukiak. Pastiza uberena zure amak egiten duena da. Familian denbora gozo bat pasatzen jaten duzun pastiza da. Euskal pastiza ona izateko orekatua izan behar da. Osagai bakoitzeko eren bat jarri behar da. Nik nire kasuan krema aski ezartzen nuen. Bazkarion baten ondotik ez da oso egosia izan behar bizkotxa. Urtez urte maila igotzen dela azpimarratu dute. Zigarreunak, hauten hobeki dira eta igan urtean etxean hamestaunak. Epaimaiak aukera baliatu du benetako euskal bizkotxa krema duena dela aldarrikatzeko. Gâteau basque au chocolat, qu'on appelle pas gâteau basque au nougat, qu'on appelle pas... Ah non, ça me met hors de moi. Faites le gâteau basque à la crème, à la cerise. Merkatuan arrakasta gehien dutenak krema eta gerezi marmelada duten bizkotxak dira. Hau krema eta gereziak biak saltzen ditugu bai. Biak ongi. Badira turistak, baina badira ere kanbokoak. Bai. Hala ere batzuek ohiko bizkotxatik urrundu eta txokolatezkoa ere probatu izan nahi dute. Oiartzundik gatoz, bai. Bai, zertzen du, bai. Zer jantzareta? Txokolatezkoa. Txarra? Nahiago duzu pastiza txokolatezkoa? Ez, ogan probatzen egin naiz, ez da kapritxua da probatzeko eta. Ona da, bai. Rekomendatzen dute. Beste urte batez arrakasta handia izan du euskal bizkotxa omendu nahi duen hitzorduak. Euskal Monetak elkarteen eguna ospatu du Biarritzen. Hitzorduaren baitan elkarteak 61.000 eusko baino gehiago banatu dizkie iparraldeko 58 elkarteri 103 iturria deituriko laguntzari esker. Bi helburu ditu sistemak azkenean, alde batetik elkarteen sustengatzea eta bestalde dinamika bat sortzea jendeak bultzatzeko euskoa erabiltzera, jakinez haien elkartea ere sustengatzen dutela manera hortan. Euskoari kidetzean edonork hautatu dezaket zein elkarte sostengatu nahi duen. Elkarte horrek sustengatzailek trukatzen duten diruaren 3% jasoko du. Aurten dirua jaso duten elkartek euskera, laborantza, kultura eta elkartasunaren arloa lantzen dute. Horien artean dago Txokop kooperatiba. Txeke horrekin, 2.800 euro eusko horiekin, gure festak eta ezagutarazi zentan nahi dugu jendeek haien kontsumitzeko manera alda dezaten ere bai mundu iraunkorrago baten ukaiteko. Etorkizunari begira eusko elkarteak dituen erronkak aipatu ditu elkarteko lehendakariak. Heldu den urtean 2023an euskoak 10 urte ospatuko ditu eta orduan urte berezia izanen da eta eusko eguna pesta berezi bat antolatuko dugu heldu den apirilaren 15an, ezperetan, eta bestalde erronka da segitzea proiektua garatzen, autofinantzamendua lortzea gure funtzionamendurako, ez gehiago diru laguntzen beharrik gukaiteko eta proiektua egonkortzeko geroari buruz. Eta gero orai ari gira prezeski gogoeta estrategiko baten egiten bizka bat ikusteko ondoko urteetako helburuak eta lehentasunak zoin izanen diren, beran lan hori ez da oraindik bururatua. Ehunka lagun elkartu dira Uztaritzen iraganden Lapurtarren biltzarrean. 1979 urteaz geroztik ospatzen den ekimenaren helburua Lapurtarrak biltzea da. Eguraldia lagun karrozen desfilearen ondotik, gaiteroek, ziganteek eta baita bertsolariek ere giroa alaitu dute. Ikusentzuleok Lapurtarren biltzarreko irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!